Atzo izan zen, Xamames berrian Athletic eta Realaren arteko lehen derbia, eta bertan izan zen, bertan ibili zen, Saioa López, gure reportari ausarta, eta bere alaxe eskainiko digu bertan bildutakoa. Baina, horrelako derbi asko bizi izan dako mutil bat dugu gaur gurekin kontrako eztarrian. Aitor López Rekarte! Aitor! Eixo! Gabon! Gabon, gabon! Eta ongi etorri! Termo, ondo! Ondo bizi galgara! Bizi gala, ba! Ai! Postenez, postenez! Aitor, derbia izan zen atzo, erretiratu zinenetik urte batzuk pasatu dira. Ez da ginik derbietako giro eta asko aldatu dute den? Bueno, agian nik uste dut esetz. Atzo egon nintzen ere Xamames barrian, eta bai izugarria dela zelaia, baina nik uste dut atzetik bizitzen dena pixkat tankerakoa dela. Zelaia berez, bera ikaragarria da? Bai, bai. Falta da pixkakara da hori betetzea, eta ez dakit zenbat jende jungo da nastero, ze kriston jende pila juntatzeko gai direla bilbotarrak, baina bai, oso ikusgarria, nik semea eta ilobakin junitzen, eta beraiek ez dira asko konturatzen, baina handi goitik izugarri ikusten da. Anoetan, ez da egin, noiz izango den azkenean, noiz gauzatuko den armailak zelai daino, kasik bertaraino urbiltzeko egitasmo hori, hain garrantzitsua izango alitzateke? Nik uste dut baietz, gehien bat espiritu hori mantentzeko. Nik uste dut atotxako espiritua kriston pixua zeukala bai jokalarientzat eta pixkat etortzen zirenentzat gehien bat. Eta zalegoen gertutasun hori asko ematen du. Eta agian notatu daitekela rendimiento aldetik, izan daiteke baietz, baina hori denborak esango du. Eta betetzen duten, hainbeste urte goaz hortaz hitz egiten, ez dakit noiz baiten egingo den. Beste zeregin batzuetan dihar duzu, ostalaritza munduarekin lotuta, nola bait? Jatetxe, kutixi, ardotegi alako zera bat badaukazu Arrasaten? Bai, bueno, nik nire futbolean hasi orduko segituan hasi nintzen ikusten zein zan nire pixka saletasunaz. Eta gehien bat janariarekin harremana zeukan temak ziren, ez da. Orduan nire koinatua ere hortan oso saletua da eta asko kontrolatzen du. Eta bere garaian aterasan pixkat ideia horri buruz zerbait egiteko. Orduan Arrasaten saiatu ginen gauzak aurrera eramaten, eta ja dira urte batzuk egin genula restaurante bat binotekakin, eta orain lehen delikatezeneko dendazena kafetegi bat egin behar dugu pixkat beste gauza batzukin. Saltzeko kafekin, teak, pastelak ere, eta pixkat mas mix bat. Aber, nola ateratzen den ikusteko. Ba, Arrasaten daukazue, amalau. Amalau daukazen. Urrutiko intxaurrak amalau, bertaratu eta kasu honetan, eundalau ikusiko duzue. Ba, atzo gure erreportari ausarta, gure berriatu erra, derbian izan zen. Han ibili zen bazterrak nahasten, batzuekin eta besteekin nahasian. Gurekin dugu, Saioa López! Gabon, Saioa! Gabon! Gabon, guapos. No? Erto, eta zeu? Zeu, bai. Antzean, eta zela nahi tor. Ondo. Bueno, zer moduz mondatu zinen, Saioa? Erdi zen amintxe. Erdi, erdian. Erdartutxu. Zer moduz, ondo? Gustura? Oso gustura. Bai, ondo, ondo porto esan genti ebe, eta lehen, bueno, komentauteko peni pixkate, komentau duten aurkampuen, ba, real sali faltazi eta hori da noi. Baina, bueno, dana bezin da, zu. Hori pixka bat baldintzatuta egon zen atzokoa, oraindik ere San Mames erabat bukatu gabe dagoelako, eta orduan Athletic zaleek betetzen dituzte armailak erabat, eta beste bisitarien zat, ez dago lekurik, baina hori urrengo derbian ja konponduko. Bai, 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 bai. Baina, alere, real zale batzuk aurkituko zenituen. Bai, baten batzu beti, bai, dudaipez. Baina ez derbi baten egoten dan beste zeu behun zinen, ez daitok? Bai, honetan, bai. Semia zegoen zinen? Bai, semia zetan jo bat. Da, semi, semi eta erre futbol zali ez, zuren bortzen. Bai, bai, oina hasi die, ja, bindala gutxi hasi. Oina arte ez daue baloia eman asko, baina oina hasi die berriro. Bai, guztetan jako orduan.
Zure modun, hartu txu. Saioa, aurreko igandean atzo zortzi beste final batean, bueno, final batean izan zinen, binakako zera pilota txapelketaren finalean, bai. Giro oso desberdina, harrapatu alduzu, bai? Bai. Ez teuk ez ikusik, jenti eta afizinoi eta horre animetak orduan da bisetan giro politxeta guztoku topeten da. Baina, jo, nik eukinaban eukeri aretsabaletaz eta barriolaz berbaitxeko adibidez, eta ez fula beste maila baten daula argi da. Zan nahi, ote, euren azuzentzeko eta euren horitxeko... Bai, eta gaina ez dauke olako olguraike, kalein topetezuz, mutilek banan-banan, eta ez dutzezuz, igual ba, sorixon ez dut itxe eus, batzuk hor, eta oso jente jatorra, baina ez dutzen lagaten prentzako jefiek eta urratu behitzen, eta ba, azken egin, oba, jentia zehon, jentiei nazteu pixkat, giro ikusi zelan dan, da, da azken fin afizinoi da, importantien, beste lan futbolik litzak egongo. Hain babestuta egoten zineten zuek ere, Aitor? Bai, nik uste dut gaur egun gehiago. Ez, ikusten da, lehen agian babestuak egon den, baina hain ikusten da, bai, geroz eta gehiago. Eta gero ja. Facebook eta dana dala asko, nik uste dut asko gehitu dala, babes hori, ze bestela, ba, bueno, ba, txoratuta bukatuko dute. Zure bideoa ikusteko irrikitan gaude, ba? Bai, baina, egon, egon, bizkat, etxein biko zuen dinoik. Zer, ba? Ba, ez da, ez da parea pregunta, bitzazona imutiai. Bai, entera unaz, bueno, komentautzu, Xabi Pezlan, ardote gixe, jate txie, oin kafete gixe zabaldu biozule arrasaten, bai. Da kirolari xeza, mendixen ibiltzea pentzote, korrike baten, eta hor, gaina, bai. Ardau asko ez duz urango, zupa? Ba, lehen gehiago, ja gutxi hau. Lehen, bai, lehen futbol hau txita, ba, ardote gisa eta okita, ba, galo, gauzak daztatu eta erosi baino lehen, ez? Dana segimentu hori egin behar da, baina behin ja oitura hori usteko gara jaltzen da, ze korrikan itxeko ez da konbeni, asko eraterik. Ez da konbeni. Eta, zema bidirri pinotzu, Kin Afrikan bomba kanti, eh? Jo, mordo bat. Dantza izen dut mordo bat, eta oso gustora. Bai, ez da, bai, da zer dela eta hori bomba, bomba taldi eta dana da arrasaten, ez da? Bai, bueno, nere aitzai detzen zioten bomba, txikitatik edo nere aitan tio batei, eta gero danak bueno, ba, ere da guindu pixka. Eta ze gertatzen zitzaizun, taberna batean sartu eta bapatean Kin Afrika? Hombre, orduan de modan jarri zen abesti hori, eta, yeah. Bueno, segituan errazen hatzen dago. Za ez da, emote zen duen bombazu gaitxik, balo jasera, ez dauk ez ikusiko errazka. Jendia segiruen hartzen ditu olako, osak, barre batu botatzeko. Bueno, datorren aste buruan, anoetara joan beharra dukazu. Realak Villarrealen aurka jokatuko du, irabazten baldin badu, boskarren geratzeko aukera izan dezake. Galtzen baldin badu, zazpigarren izango da. Bai. Eta seigarren geratzea ere gertaliteke. Baina, bueno, badauka bere garrantzia. Bai, alde handia dago. Bosgarren gelditzetik zazpigarren gelditzera alde handia dago. Eta, bueno, nik uste dut, presio hori horregongo dala, ez? Berdegunen ikusiko dala, baina nik uste dut aldea, bueno, badakila ja gauzak nola egin. Eta bai, uste dut, lusatu egin zaiela asko, denboraldia, txampioneko prebiakin eta horrela, baina merezi dute ondo bukatzea ere. Bai. Zalegoan entzateren ikustu dut oso garantzitsua. Ez da beste ipentza hori, Realak enbideu irebasi, derrigor. Aletxep irebasi enbideu osasuna hilaguntzeko eta osasuna irebasi enbideu. Orduan, proiek zinio enbideu, datorren azte buruen euskal talde guztik irebasi enbideu. Hori gutxitan enbideu gertatzen zue, da, bai, bai, irure irabaztea gutxitan bai, gertatzen enbideu, da, baina... Guleko. Oraingo honetan benetan garrantzitsua litzateke hirurek irabaztea, hirurentzat. Eharra izango litzake danentzako. Euskadiko nesken futbol selekzioa jokatu zuen Irlandaren kontra herenegun larun batean Azpeitian Garmendipen sekula ikusiko dugu Euskadiko selekziorik leian, baina leian ofizialki. Nahiko genuke, ez? Bai mutilena, bai neskena eta eta arlo guztietan, ez? Baina, bueno, hori badakigu pausu asko eman behar direla, erditik, edo azpitik eta leku guztietatik, eta ez da erreza, ez? Ba, saiatu behar garena da, behintzat hemen ateratzen geanak eta komentatzen eta bar, ba, apoiatzen eta jendia laguntzen ba, pausu horiek emateko. Beno, saio, ez duzu, oraindik bideo erakutsi nahi izan, geroxeago erakutsiko diguzu, ala? Geroxeago erakutsiko, bai. Aitor López Rekarte, eskerrik asko gaur kontrako ez tarrian izateatik eta eutxi goiari. Eskerrik asko, mirateatik. Ondo izan.